Ba, egia esan, ez dakit nola ezagutu nuen, ez dut oroitzen, baina garai hortan ni musikan nenbilen, musika ikasten eta musika irakasten be bai, lanean eta era berean ikasten. Torren hainbat ikastaro eta beste. Eta nik ez dakit non irakurri nuen, non ikusi nuen, garai hartan interneten esan, hori argi eta garbi dago, baina oran ikusi nuen musika ikastaroren bat euskeraz. Orduan holakorik ez zegoen. Eta orduan, horan agertu nintzen. Eta gogoratzen dut, orduan Kontxan zegoen Bilboko bulegora, Kontxan zegoen bulegora, eta antxe Mai Carmen, eta nekan horitzen dut ditutan bulegoan. Eta hola hasi nintzen. Batetik euskaraz izatea hori bazan, holakorik ez zegoen, eta gero bestetik hainbeste egun, orduan 15 egunak, 2 aste ematen genitu erantxe, eta hainbeste egun euskara hutsean bizitzea, eta euskal giro baten, euskal kultura giro baten, hori orduan oso zaila zen. Oso zaila zen, halakorik ez zegoen. Eta bertan, egun osoan euskal kantuak, euskal dantzak, geroan biltzen ginen Larraonan, bazkaltzeko, han zegoen perkala. Benetan, hori izugarria zen, euskal kulturan, orduan kultura eragile guztiak antxe biltzen ziren. Orduan, hangeunden, euskal kultura eragileak gehi euskal kulturaren kontsumitzaile ginena momentu hortan, hori izugarria zen, zuzenian eurekin egon ahal izatea hitz egin, bazkarietan, afarietan, tarteko momentuetan be bai, ondoan egotea, entzutea, halako personaje guztiekin egotea, hori oso aberatza izan zen. Bai, hortxe jarraitu gendut, hortxe jarraitu nuen, eta gero ez bakarrik udako ikastaroetan, arberekin eta horko talde batekin harreman eginda, hortxe hasi ginen, material bat sortzen, harremanetan be bai, eta urtean zehar be bai, harreman egin zen, eta urteetan be bai, ikastaroak orduan antolatzen jarraitu gendun. Horako taldetxu bat egin gendun, eta antolatzen ez da, Ana Etxebarria, eta Esti Arrizabalaga, Miren Josu, Arri Labengoa, gari hortan be bai, eta hortxe gure betiko Pilare be bai, hortxe zuen, eta hor, taldetxu bat sortu genuen, da, ikastora pentsetan, eta dator urteari begira, han egonden ikaslei galdetuz, zer behar da, eta orduan, dana behar zen, orduan benga bat baina. Eta horre gero, bestelako harremanak ingen dituen, hainbat irakasleekin, musika irakasleekin. Hortxe bego, garri batean bego Arana Martí jasala, orduan Maite Idirin betortzen zen, ikastaroren bat eman zuen bebai, foniatraren batekin bebai ibili ginen, hor bertsolaritza, hori beste asuntua izan zen, bakoitza gure sailetik, gure sailean ibiltzen ginen, baina gero hor interdisciplinarrak eginda, ez da. Batez musikakuak, bai antzerkilaritzakoekin eta bertsolaritzakoekin bat egiten genduen, eta horrein gauza elkarrekin bebai egin genituen, ez da. Eta hori bebai benetako lujoa izan zen. Orduko antzerki munduan zebiltzanak ezagutzia, eurekin batera hainbat gauza egitea, bai gauetako saioak zirela edo, ez? Eta bertsolaritza, gaur egun punta-puntan dabiltzanak, hortxe orduen hasi ziren be bai, eta horrekin harremanan izatea, eta horrekin olako ikuskizunak montatzean bertan be bai, eta eurek ezagutzea, oso aberatza izan da. Eta magisteritzan orduan hasi zen zerbait egiten, baina nahiko astapenak ziren, nahiko simple eta astapenak ziren orduan. Eta hortik asko abiatu zen, eta gero gero unibertsitatera iritsi da, bai. Eta, bai. Egia esan, astapenak ueun izan dire. Eta hor, hainbat irakasle bai eskoletan, bai unibertsitatean ibili diran, eta bai musika eskoletan, gero sortu ziren musika eskoletan. Orduan, aurretik konservatorioak ziren. Horko hainbat orduen ikasle izan dakoak eta irakasle bilakatu zirenak, danak UEUtik, danak edan dabe hortik. Eta orduan,
ikusten izan zelako beharra zegoen, nire guztiak ikastaroetara etortzen zanean, hau da behar duguna, eta datorren urterako hau abantolatu behar da, eta, ez? Eta hor bebai sareak egiten oso zaila izan zen, sare bat sortzea, sare orokor bat sortzea, baina bai hasi ziren sare txikiak sortzen, eta hainbat irakasleek elkarrekin, euren zalantzak, euren nahiak, zabaltzen da. Orduan, Aitor Zabeitiarekin, Osari Zabalarekin bebai, horre oso ikastaro interesgarriak egin ziren, eta hor bai irakasleen artean saretsu bat sortu egin zen. Egia da, sailburu izatea, oso pausu naturala izan zela, hainbeste urtetan, eta beste sailekin bebai harremanak genituen, naiz eta gero ikastaroetan bakoitza bere sailean egon, orain bat momentu ziren, bai Baskari lehen aipatu dudan, bai Baskaria, bai Baskalondoa, bai Afalondoak, Barrandak, Gaupasak, eta horrengo goizean berriro, klasean egotea nahiz da Gaupasa egin, eta hori dana beste sailekoekin batera egiten genuen. Orduan, harreman natural bat edo akademikoa esana sortu zen, baina gero horrek lotu egintuen bebai akademikora, ez da. Eta orduan, sailen artean, egoan, harreman hori egoan, orduan, sailburu bat behar zan, han eta pasatu ziren, beste bat behar da, niretzako hori esan zaila izan. Zaila ezagutzen nuelako, eta beste sailburuak bebai, harremana zegoela. Orduan nahiko natural joan zen hori. Antolakuntza edo ardura gehiago, bilera gehiago eskatzen zuen horrek, baina, momentuan oso indartzu nuen, eta oso martxoso eta gogotsu bebai, ez? Orduan, oso oroitzapen ona ditut, sailburu izateena, eta beste sailburuekin harremanak, eta lan egitea, eta aurrera ateratzea, eta egia esan oso gustura. Hori beste gauzatxu bat izan zen. Talde eragilera saltua handiagoa izan zen. Hori proposatu zenutzen, eta hortxe egon nintzen, nik horrentzen oso interesgarria izan zen, eta asko ikasi nuen. Pena zen, nire lanagaitik eta, ezin nintzela bilerako oso goiz hasten ziren, eta ni beti berandu heltzen nintzela, ez da. Luzeak ziren, ez, egia esan iristen nintzen, ez, baina bai, hor banukan sensazio hori, ez, asko galdu iten nuela, ez. Eta pixka bat handi gelditzen zitzaidala, ez. Baina bestetik, antolakuntza horren parte izatea bebai, eta bai horren inguruan, eztabaidak, eta horren daukadan zera da, gelditu zaidana da, asko ikasi nuela. Eta gero bestetik, pos handiak, bebai. Eta pos handi bat izan zen, justu talde eragilean sartu, eta Eibarko markeskua eskaini zigutela, ez? Hori, kriston, erronka eta, batetik, glup egitea zen, batetik, ez? Baina bestetik, oso erronka polita eta, ikusi denez, aurrera egin duela, eta horrek urrengo bileretan, eta oin batzen garenean, eta aurkezpenetan dolan, nire benetan kriston posa ematen didana, ez? Barrene posa ematen didana, ez? Orduan, ikusi genduen hori, hau aurrera aterala izango da, eta ikuste hori gauzatu dela, eta aurrera egiten duena, eta hori, oin kriston posa da, ez? Eta orduan gainera orduan garai hortan Xabier zegoen, zuzendari, Xabier Isasi, eta egia da, berak, eta talde eragilean zeuden guztiekin, ezagutzen dituenak, aurretik ezagutzen dituela, asko ikasi dudala. Niretzako unibertsitate mundukoak ziren, nire nintzen unibertsitate mundukoa, eta orduan niretzako horretik zatut ez, handi gelditzen zela alde batetik. Baina bestetik lujo bat, eurekin aritu izana. Nire ustez batetik egin duena izan da, bai gure kultura, euskal kultura, hizkuntza bera, kulturagileak, politika eragileak, zientzia, eta unibertsitatean zientzia munduan, eta unibertsitate munduan ibili direnak, gizarte lanetan ibili denak ez elkartu, liberean, ez hizkuntza baten hildotik, garai batean ez zegoana, eta hori nik uste dut oinarrizkoa izan dela. Oinarrizkoa izan dela gure euskal mundua,
elkartzeko eta aurrera egiteko, hori garai batean. Eta gaur egun nik ikusten dudana da, bai hizkuntza, bai euskal kultura, bai zientzia eta unibertsitateko gaiak, horrek euskal munduarekin mantentzea, gure hizkuntza hori eta mantentzea, eta garatzea, horren garapena, ez? Neuretzako UEU da, izan da eta da, txikitatik, bai etxean, eta bai hasierako ikastola horietan, oso eremu txikian, geto batean, bizi izan dodana eta bultzatu didatena, horreri jarraibidea eman diola, indartu egin duena, ez naiz eta etxean hori bizi izan, etxean saiatu ingurun horretan mugiduten eta euskal kultura zen guztira bideratzen, bai ikastola aldetik, bai garai batean Labairu aldetik, bai, ez, eta herri txikietara eramaten euskara entzuteko, gure gurasoek horren saiakera egin dute, ez galtzeko, euskal kultura, hizkuntza, eta bertsolariak entzuteko, eta oso garaiko bertsolariak, eta, ez, hori, euren ahalegin horretan, nire ustez hori bide bat izan da, baina niri UEU, 20 urte horretatik aurrera, eman izan didana da, hori hortan sakondu eta zabaltzeko aukera bat, ez? Kultura hor niretzako inda sakondu eta zabaldu. Niretzako hor mundu bat zabaldu da. Gaur egun gauza gehiago daude. Zorionez, hori zabaldu dalako bebai, eta beste eremu batzuk zabaldu direlako bebai, baina nirea, euskal kulturan eta euskal mundologian edo euskal unibertso horretan, nirea egun zabaldu da. Eta gero, beste eremu batzetan, eta zabaldu uzdi joa, eta zabaldu dadila, baina niretzat hori izan zen. Oso adin zehaz batetan gertatu jatelako, 20 urtekin, Bilbo batean, bizi izan da, bai, ni euskal mundu da, baina azken baten getotxu bat zen, eta betik gueme los baskos izan gara, orduan los baskos moduan, eta orduan niretzako hori izan da, hemen bada beste mundu bat, badira basko gehiago, bada nire mundua dana, eta bueno, eta niretzako hori egin du, nire buruari benetan zentzu bat emon, eta benetan, errealitate bat dagoela eta hor sakontzeko aukerea eta bizitzeko eta aurrera jarraitzeko.